Gaur kuiakin da, hemen pastakin, hola, errez da bat inbiar deu, baino, hasi aurretikan, hemen txintxiburrontzi pixka prestatuko dugu, bai, txintxiburrontzi pixkat. A ber, barazkikin, balio guadare bai, balekua. Eta hemen falta zeitena nahi da, hoxe, falta zeite gila esan. Makiltxuak, txotxak, oso zeberdi, handik hemen. A ber, moztuta, bat, bi, hola, ni uste bat entzako nahiko, txotxak, zega txotxak? Euken nahi deituko zut. Euken, torri honea! Bizak, oideko txotxak jarra, torri honea. Horrekin prestatuko jo, guk hemen. Etzekiat igual makila hundi gila dan. Eta makila hundien o barazki txiki dira. Barazki txikik. Bitako bat bai. Katxiz lan bat. Bueno, honen egin goi honek txanda pasata errezetakin jarriko ditu, ezta? Hobeto izango. Hobeto izango bestela hoi zutan jartzen baio. Nahi. Kaizki. Euken, hau errakatxarro, nola botatzeko, hola, nola ek teknika? A ber, hemen beste bat egon nuan hemen, beste gazte bat hola, baino, ja ez dutan hitxok. Nola ek zehazki, nola inberdia eta hau botatzeko ondo? Karrera luzea da eta modu diferente bode botatzeko, baino... Osea, aurrenak horrera inberdek, zenba metro azkakitiak horrika? 80 metro. 80 metro? Kupo pasillo bat ditzei jau, eta horro 80 metro dauzkeu. Eta 80 metro ditan, tope. Mantxo hasi eta egurran bukatu, o hasierati bukara baino azkar? Alba da, hasierati bukaera azkar, baina hobena izango zen progresio baten soabe hasi eta gero azkarrago. Bukaeran... Beste lan igual nekatuta iritsiko nituen bukaraino. Ondo. Ba hemen gaude, Euken Fernandezekin, ongi etorri gazte. Eskerrik asko. Xabalina jaurtitzailea da, eta amezketarra. Eta amezketan ez du pelotan bakarrik egiten, basurdetan bai, ez da? Hombre, izatu bat. Honekin harrapatu alde baten bat. Ia. Bueno, zukalde nola moldatzeaiz. Bueno. Ondo? Txura, bera, ondo zamarko. Bueno, guantxe harituko geha ikusiko zuen. Pasta berezi bat ingo deu, kuiakin beteta, eta geho hola gauza, saltza, arre bat, guantxale, arrautza, eta idia zabalgaztak. Bueno, lagunak eta Euken, garatuko izuet pausuz, nundik nuebiliko gehan, pasta hoiteko garaian. Ingo deuna da pasta, beteta eta karbonara ehar batekin. Hemen pasta iteko dakau irina, semola dala garilla baino xetuta hautzein gabeola grano txikitan, eta arrautzakin nastuko deu, eta hoi nastuko deu, orea prestatuko deu, orea reposotxo batin da gero, ingo deuna da lusatu, eta behin lusatuta da honian, borobeltxua moztuko ditugu, eta ingo ditugu kapeliniak. Diala pasta bete bat, hola, borobilak eta formatxo poli-poli batekin. Eta zerrekin beteko ditugu? Kuia dakao hemen, kuia erditik moztuko deu, ingo deu labea sartu, gatza piperra eta eskai pixkatekin, eta labian behin erreta da honian ondo, ingo deuna da atea, mamina ateako jau, eta mami horrei sartuko jauna da, gazta freskua eta albaka pixkat. Horrekin beteko ditugu, itxi, egozi, eta behin egozita daudenean, esan duen bezala, saltxakin nastuko dugu. Ze saltxa ingo dugu? Ingo duguna da, hemen dakau, paparra, guantxale bat izan laike, baina guri ontan paparra da, eta ingo duguna dugu puxetetan jarri, gogorpuntxo aukendu ingo jau, hemen daka sala, bestia ingo dugu ondo goxatu, ondo, baino ez gehiagik, ondo goxatzen dugunean ingo duguna da aragi hori atea. Aragi jatako dugu, eta hor gelditzean koipiakin, 3 gorringokin eta idia zabalgazta raiatuakin krematxoa sortuko dugu eta gero krema hori dala karbonara ingo deuna da pastakin elkartu. Eta gero garrantzitsua dana da, nazketa egiten dunean batzutan loditutea gehiagi. Loditutea, aina gorringok eta igual gogortu iten dia, eta ingo deuna da pastan egozitako ura gorde, ur hori botako jo, bere puntxua harrapatzeko. Ados? Earki, ez da pasta salia laiz. Bai. Asko janberko egorputze eukiteko, ez da? Janbai. Bueno, lanian jarriko gea, bale? Lanian jartzeko, jarriko izut hemen bola hundi bat, eta eukingoek, masa, ados? Eta nik kuia sartuko labian bitartian. Ingo zuna da, bertan, irina bota,
zemola bota, pixatuta daola, eta bertara botako dituzu 5 arrautzak, bale? Azali gabe, Euken, zenbat urte azka, gaztetxo ez eta ja dominak inda guzti tore izonea, ez da? 17 urte. 17 urte etxo? Datorren azten 18, Datorren azten 18. Guendik 17. Ona. Eta domina horien nun lortutako ditu? Espainia maian, domina die. Bik lehenengo gelitu nintzeneko die. Baina zera, sub-18 esatean hori, o zu? Bai, sub-16. 16 urte inaurretiken eta sub-20, aurreko urten. Vale, sub-20, osea, sarro guaire eman diok orduan, ez da? Vale, ondo. Eta, zein helburukin ator? Tope, ez da? 17 urtekin jaulako lorpenak eukita, zein dekire helburua? Aurten berriz irabazen alegintzean. Vale. Hoi da helburu nagusina. Sub-18 o sub-20 ere, bai? Sub-20, biharren urtea. Vale, eta sub-18 ez da? Bai, sub-18. Vale. Baina, hor, lesioak eta ibiltzega asko jabalinistak, eta hor ibiltzega. Eta helburu nagusina, oain aurten irabaztea, eta 60 metro gainditzea. Hori da zure errekorra, 60 metro? Ez, nire 65 metro dira. 65. Baina 60 pasa biar ditu. 60 pase marri aurten. Bai, zeatik, bestela saia ziok domina berriro lortzeko, ez? Bai, nahiko zaie. Baina, alein behar dugu. Bai, ez da? Bai, eta lesioak esan dekela, lesio asko demora guztia aldi berdinakin botatzeagatikan, edo oso gogorra ekelako jaurtiketa hori? Bai, oso agresiboa da jabalina. Oso agresiboa da, Sorbaldantzako ez da movimentu natural bat, eta asko sufritzeko sorbaldak. Eta gero, teknikaz balin baukizu behar bezalakoa, egizan mina hartzeko arrisko da. Eta, ez dela oso erosua, ez dela oso aproposa hori, baina gu mamutak harrapatzen ere gola ibiltze ginen, ez da? Bai, gauza... Ordutikan ibiltzea, ez da? Asko bat datua teknika. Nik hau dena botatzen. Bota eta hasi hori egiten, bai. Bestela, juningo zeigota denboa. Bai. Betu, inberdekenek oide bota, arrautz guzti bota, azalak hemen utzi, eta eskua sartu eta eskuak iningoe, bale? Perfecto. Horean hastu. Kontau, a ber. Hoxe, teknika egizan asko datua. Helen izatzen horizontalki izatzen, zuk aurren ikustetzen un presa, eta behai botatzen zuen. Ez zan horrein luze botatzen. Eta guain helburu ez da izatzea, da alik eta urrutina botatzea, eta hortako altura asko manbartzea baita. Orduan, hor lesio aldetik bai asko aldatzea, gora botatze horrek, sorbaldantzako ez dauke... Taukerra jartzea da gora behira jartzea izo bai. Galduitea naturalidade hoi, eta aurrez, horizontalki bota ezkeo, lesionatzeko probabilidade gutxi daude. Nik uste, nik askotan rekto bota eta ez mini botatzen. Gora bota behin da ja... Baina metro gutxi. Hombre, fizika... Garbi ikustea. Botatzekenian jabalina hori, zenbat graduko norabidea hartu behar dikor goraka? Teorikoki, 36 gradu da, aproposena. Esperimentu batzuk intzien bere garaien, eta aproposena 36 gradu, 36,0. Baina, denborakin aldatzen junda, ze jabalinak aldatu indie baita, aerodinamika eta aldatun zaila jabalina. Igual, o materialak edo... Eta pixue ze aldetan daun jarri, eta pixu bat aurreago daun, atzeago daun, horrek asko aldatzeu. Azken, olimpiada ikusten bat juzue, edo mundiala da, bertanik azaltzea hor txiki-txikin zenbat gradutan botauean. Jabalina zenbateko angelukin botauean. Eta hor ikustezu eta azken aldin geisten nahi da. 36 graduta, 30 graduta eta geisten nahi da. Bai, tendentzia beraka ez gora eta globo izeteko baizik eta... Planogo. Eta zeite, hobeto planeatzen die haue berriak igual. Berriko hobeto planatzeu beha. Eta horretik, planogo sartzeu beha. Ja, eta zuzeno igotzekena, gero zuzeno geiste, eta planeatzikena metro gehiago itezki. Hoi da. Eta gora igotatzen ezkeo, soitun bera geistea. Ja. Ez duelako ondo eta planeatzen. Eta adibidez, mundu mailan errekorra nuntziok. Noaino ziok? 88, berrogeita 88, berrogeita 18. Ia metro. Ia metro. Eta hori dek erabiltzen diena, berdin-berdinak, idakaken hauen txe? Bueno, hogegok. Vale. Baina bai, pixue eta berdina da. Asko iteik hori, osateien bezala, balioiken hain dituak, ez fletxa. Balio, asko aldatzea. Asko aldatzea. Vale. Bai, nik dauke jabalina hau, ez da lagobena. Dauke beste jabalina bat selekzioke manda eta bar. Bai. Eta horrek ja balioitu... Zema balioik olako katxako bat. €200... Bai. Eta asko notatzen dut zema metro ditituken batekin obestiakin, Bai. Eta? Bai. Nik entrenatze jabalina haukin eta gehienez 55 metrota iristen naiz. Eta 58 asko jota. Bai, Eta gero hartze jabalina hon bat, eta 65 iristen naiz. 5-8 metro jole gehoztituk,
Ona. Bai, aldea. Baina, ona ekolako batekin entrenatzia eta gero bestia helduta errexo jutia, o betoek bestiakin entrenatzia graduak ere aproposak izateko eta igual, ez da? Aldatu itea, eta orduan jakin marezu baita ze angulo eman eta dena. Orduan asko aldatzea. Orduan, entrenatzea beti behar dan, jabal nago benakin, ez da aproposena, ze, oitzen bazea gaizki dedan jabal nagatei, eta gero hartzizu gon bat, eta kiston susto hartzizu duk, baina honea. Ja, aldez, hasten bali mazea on batekin entrenatzen eta ja seitun hartzizu jura eta hola, eta gero txar batekin ez duzu zer renditzen. Ez nahi ez da bota horrekin, no? Zer hori horrekin? Trescantza? Bai. Bueno, ema jo vuelta, eta goian dakak nahiko esetuta, eta behian lehorra. Zaiatu egiten ondo eusten. Oie, igual azpiko lehorra hartu, eta bihatzetan peatu, eta kenduza bihatzetan peatuta kakena. Oidek. Lasai, pasentziakin, ondo ziak. Bai, joa. Txerreke. Bueno, eta nola iteituk ire entrenamentuak, nola aritzeaiz, nola ikire egunekotasuna honekin, xabalinak? Azten 5 entrenatzen jut. 5 egun aztian? Aztelenetik ostialea? Ez, osteuna deskanso eta gero larun bat sartzen. Vale. Hoi dezeituzun... Pentsatzeat ikasketak eta eukiko itukela ike bai, ez da? Bai, ingenieritza informatiko ikasten ez gaina. Ona. Eta lotu inbarri ebik. Kostatzen nahi da, baina... Vale. Eta hori ingenieritza hori, gaina guain dela gutxi hasitako izango, haizi guantxe zenbat... Bai, hautengo... DBH guantxe bukatuak, ez da? Batxi guantxe lehen gorten bukatu non. Batxe bat, vale. Osea, oide, ja batxillergoa bukatu, eta guain hasiaiz aurrenengo urtia egiten hasiaiz aurten, no? Bai, iraien hasi nintzen, lehen urtea, karreran. Ondora honen. Ondo. Eta entrementua nun iteituk? Guain arrasaten, zen Mondra honen honez ikasten arrasaten hau. Eta bestela Tolosan. Eta, area, guandik kotxeko karneta ez daga, motuan juteaiz, o autobusian, o... Autobusian. Bai. Zain hau, kotxeko karneta, deitzen zain hau, baina... Deitzian zertako, osea, teoriko atea ia? Bai. Vale. Azkarra izire, ona. Nik hola xeni jan, Nik amazazpi urtekin jatean nun teorikoare bai. Eta, justu baina nien, azterketa, esamina, praktikua, urtiakin da 2 egunea. Eta hor txatean inkarneta ja. Gero ja hortik gutxira ja izunak eta beste. Kauen la madre. Bueno, hola bian sartuko ite, A ber, horrei kudeatu inberdiu, Hemen kuia eta ire masa kudeatu inberdiu ondo. A ber, Hau, ja bai joa, Pixkena. Baldi joa. Hartzen nahi, Vale. Guain bezak, ingoeken nahi. Baitu, hau bateko jau maigania. Eta hemengo lehorronekin jarrizak, eta saiatu bihatzetako oidek. Trescantza hori dana ateatzen. Bai, beha hori da. Eta aia izen bitartean, niko nahi eurra ematen jugunok, eta garrapatuko egorko dana, berri omen astuko deu, eta hau, komenigarria dana da, reposo edar bat eukitzia, Reposo txoba, neberan, jartzen diona da plastiko pixat o papel bat, ez lehortzeko, bestela salaite zaio, gio ondo luzatzeko. Eta ingo deuna da, bitartean, erreportai bat ikustea jungo gea. Zehazki jungo gea, uga ora, eta bertan prestatu gue, barazki laseina. Ikusiko zueze bai, ze berezien duen. Kurruskaria, guazen ikastea. Kaixo, Joseba eta konpainia. Ongi etorri berriro gaora, Amaia Torresnaz, eta hau da ama etxeko janaria, eta plater gozo bat egingo duzuetzat. Hau ametxeko janaria da, gune gastronomiko bat da, eta nik egiten dut etxera eramateko janaria, baita katerinak eta edo nolako enkargoak egiten ditut, txokoetara eramateko, familietako ospakizunak guk eramaten ditugu platerrak eta kasolak eta gauzak. Eta, bueno, bebaik hemen batzuetan aldugunean, denbora daukagunean, egiten ditut sukalde tailerrak, edo adibidez jardunaldiak, eta egiten dugu janari mexikarrak eta egiten ditu gafariak, eta holango gozo. Amatzeko janariaren oinarria bertoko produktua da. Inguruko produktu erabiltzea da sukalde ona, da janari ona ematea jendeari. Adibidez, Seberioko barazkiak, Oroskoko gaztaia, Galdameseko jogurrak, eta nik erabiltzen dut nire menuak egiteko, baita saltzen ditut hemen. Dendan, bertoko produktua zabaltzeko eta jendeak ezagutzeko.
Hemen egiten dugun sukalderetza, etxeko janaria da, amaren janaria da. Bueno, batzutan beste toke batzuekin, adibidez, txinatar toke batekin edo mexikar toke batekin, baina beti gure jateko ohituran oinarrituta. Nik egiten dut egunero menu bat, menu hori aldatzen da egunero eta astero. Adibidez egiten baditut indaba batzuk gaur xuriak Navarrara erara, beste astean egiten dut morziarekin edo ez dakit. Eta gero bai, eramateko gauza, normalen egiten ditut karriera, makaila, txipiroia, jendea nahiko klasikotxoa da kasolekin. Eta nola ez gure albondiga famatuak. Arrainazko albondigak batzutan ez dire irtetzen sukaldetik, da salduta daude sukaldean. Da, kroketak, gamonetan kroketak milaka egiten ditut. Da, orain egingo dugu gaurko platera, gaurko reseta izango da oso simplea, baina oso gozoa, diferentea. Beno, sukaldera etorri gara, eta gaur prestatuko dugun platera, barazki lasaina kurruskaria izango da. Lasaina hau ez du laberik behar, oso erraza da bai egiteko eta bai jeteko. Banakako rasinoak egiten dutut, etxera eraman aldituzu edo hemen bertan jan alduzu. Platera egiteko, lehenengo erabiltzen dugu lasaina plaka normalak, egosten ditugu, gero frijitzen ditugu, kurruskariak eratu arte, da gero barazkiak salteatzen ditugu, baratxuri eta oreganoarekin, ondo eginda, bigunak eratzeko, erabili ditudan barazkiak dira kalabaza, kalabazina, berenjena txinatarra, eta tipula gorria, gatza eta oreganoarekin. Berenjena txinatarra, orain hemen oso ondo ekoizten da gurea baino finagoa da, ez dauka asirik eta oso gozoa da jateko. Plater berezi bat nahi nuen egin showcooking baterako, zerbait diferentea egiteko, da, romesko eta pesto gustatzen zaizkit asko, lan burutu zitzaidan boltak ematen, ez dakit, bertako produktuek erabili behar nituen, eta hau sortu zitzaidan. Orain montatzen da lasaina, plaka egosi eta frijitu egiten dira, gero ipintzen dut romeskolo saltza platerean, barazkia plakaren gainean, da gero askibil gazta, hauntz gazta egorrekoa, tipo camembert baina gozoagoa, holan fin moztuta, da horrela urtu egiten da pixka bat beste plaka bat, beste barazki multzo bat, da gero amaitzen da plaka batekin. Azkenengo plaka gainean, botatzen dut pesto, eta gero gaztai birrindua. Nik ez dut jendea gero eta gehiago berartzen duela bertoko produktuak eta produktu ekologikoak eta osasungarriak. Eta etxean egindako janaria, benetako janaria. Beno, hau izan da gaurko platera, espero duzuen gustoko izatea, simplea baina oso gozoa, eta nahi duzuenean, hemen itxarroten zaitut, ama etxeko janaria, mira bai ezen, eskerrik asko. Ai, ama, ze zapore goxo, eta errak bildutu zuen lasaina hortan, barazkia, kurruskaria, pestua, oi, ama, eta oinarri horrekin, ezin hobe. Bueno, gurean jarraitzeko betu, hemen dakau, masatxua ja, hemen onge aurrian, Ai, kostata. Eta erreposo pixkat eman dio, ez dakik gehiago beharko zuen edo, pixkat gehiago igualo betotoreko zeitzen, baina moldatuko gara. Hau bai, lanian iteko, erabilialde katxarra hor, seguro. Ez? Ez, betu, hau da, geizteko eta igotzeko, bale? Basiko ditu lodilenan, tak, bata ekela, bale? Eta bata, jepa, gero bila, eta gero irua. Hau hasi, jabalina bezala, ja. Gauze botatzen. Gauzak botatzen. Hau, hemen, irin pixka botako zio. Eta nola, katxarro hau ondigilaken, horti pasa eta luzegila izango guan, ingo jaunaek, euken, igual, bi edo lau zatitan da, adituzak. Zeratikan, hola errexo kudeatze jau. Vale. Hola, hemen, irina botatze zio, espeatzeko, vale. Eta azteiz bueltaka, bueltak hola inberdituk, handik honea, berak ajuteko, vale? Vale. Orduan, batian azte gaituk, pixkat laguntze zio horrena sartzeko. Hola, ni bat ingoit, urrenak ikin berditok, Ondo ikasi barko orduan. Ondo ikasi. Atzekola, berak egiten dek, traka, eta ja, horre uste genien hau hartu iten dek horrela, eta honeak akartzen dek. Vale. Tak, orduan, indi jau, lehendabiziko pasara.
emate zigorrela, irin pixkat, bi aldetatik, Vale. mimokin, eta ite jau beste bat fino, taka. Biti pasako jo bain. Hola ite ju, eta biti pasatzen haste gaituk, traka, hori Eta berriz baiantziok, eta hau berrize honea. Eta guain, azkenengoan bila gitxastik, irura jargo jau, traka, beti irin pixkat ondo dutzen zaio, Gio, botatzeok eta soberakoak kendu. Bestela Vale. gitxegir ez teketa hona izaten. Vale. Vale, jartzezio berriro, eta guain, guanitxeak, azkenengoan bila. Finek dut jo gaia. Bai, Zotea fina. puskatuko. Zaiatuko gaituk ez puskatzen. Horaite jo, hartze jo honea, eta hau hiru. Eta hoia, antolauta zekau, nik barrukoa prestatu berdit, eta oikola prestatu beste bat iten baek, ondo, bi iten baituk oso ondo, eta hiru bikain. Vale? Ados. Bueno, ire kontu hori, eta nik ingoiten adek, kuia hemen dakau, ja, erreta labian, gazta kremakin astu berdet, eta baita ere botako jo, albaka. Hartuko etontzitxo bat, eta banuan asketa prestatzea. Lehen da bizi, hau biguna da, nik uste gaurkoak iteko erdi batekin nahikoa gaula, Erditxo hau erabiliko deu, eta gau bihar badegu botako jo pixka gehiago. Bueno, eta mingaina eman bertxu hemen. Zer da garrantzitxo xabalina egiten aizean? Horita hori pixka botako xetula. Indarra, teknika, bueno, basik kirol danetan daneti bihar dala, baina zer entrenatzen da gehiago. Guain, nik temporada hasteako, Bai, txapelketa fasea da hasteako, bai, nik bainik asko falta zaitelako. ja. Guk, pista kubierta hastea guain, eta Bai. guk pista kubierta hasteu egiten. Zekao, eguraldi edala taula, ba, ez deu... Jo. Bai, bizikantzio pastarreko hori. Pista kubierta guk ez deu egiten. Ze dena pista kubierta bat da estalitako estadio bat, eta bertan iteie txapelketa guztik. Vale. Bat, jaurtik eta luzek izan ezik. Pixua bai egitea. Baina, txabalina eta diskoa eta martillo ez adibidez. Vale, Orduan guk, otxai arte, ba, jai daukau. Txapelketa aldetiken jai daukau. vale. Orduan guk, guain, temporada... Otsaian astea orduan txapelketa. Bai. Vale. Otsaian. Orduan guain indarra egiten dek, eta azkenengo hilabetian asteiz teknikakin, o noiz asteiz? Teknika lantzen dugu, baina txapelketak ez ditu egiten. Orduan teknika ez diu hainbeste garrantzia ematen Ja. ez dara. Ibili bezaitzelaik iritsi oso forte sasoi hortako, ezta? Hoi da. Ja, ja. Orduan, guain, lantze dugu ondo indarra, Bai, fuerte jartzea, bai. eta gero ja, otxai alde nola, lantze dugu gehien bat teknika. Vale. Eta otsaian, bueno, teknika badakazu, eta orduan ziten duzu, afinatu pixka teknika hori azkenengo momentu hortan? Bai, hoi da. Gehiago lantzen dugu, ba, teknika jaurtik eta askoz gehiago ititeu. Guain hasiera baten, baititeu asteen behin, bitan jaurtiketa batzuk. Ja. Eta gero ia egunero. Eta Bueno, ia gero bost ja... eguneretan esan dekena. Gero ezta? ja, bueno, bost egunez, sesor balda lesionatzeko erraiztasun handia dago. Orduan, ba, asteen 3 egunetan, ba, bai sartzizkeu jaurtiketa egunek. Ja, ja. Baina guain, ba, aiez 3 egun pesa itituen. Ados. Eta indar hori kudeatzeko, ze motatako indarrak iteintuk? Adibidez, korrika etzeiko meni gehi egitea, osea, fondo asko ez da, berro horreako? Ez. ezta? Guk fondo ite dugu guain, Ia lehenengo... mazazpurtegin oso sobrauta, ezta? Fondua, sobrauta. Ez, fondoa guk ez dugu ia behar, esan. Lantze dugu lehenengo 2 egunetan, Bai. abuztuko oporratatik bueltan, Bai, baino gutxi. Eta gero ja behin aste gala entrenatzen fuerte ez dugu... Ez duzu egiten. Ez. bai, zatik Ez, izan guk ez dekena, dugu- 50 metro eta bum, esplosiboa, Bai, ba, ezta? orduan bai guk lantze deula abiadura adibidez. Vale, Abiadura, ba, esprinek eta olako ariketak bai lantzitula desente. vale. Baino bestela, bai bez, bajun, ordu erdi, ordu bakorre gaita. Ez guk olako gauzek ez ditu egiten. Ja. Baina guk Esplosibidade hori lantzen dek, ezta? Hoi da. Vale, hoi bizikan txokelamantik atxarro hori, ezta? Bai, hemen alde iteko, lan egiteko egiztak, Tak, venga, a ver, estan A ver, gehiago bai. ditzen. Bestela txikle bat peatuko zego, no zeo zingo jo. Bueno, eta, haidez indarra lantzeko, zeiten de, gimnasio asko, edo Gimnasioa. pesak, Bai. no ze motatakoak, nola? Pesa berezik ititeu. Pesa bereziak. Bai, alterofiliako pesak ititeu. Egia da, sentadilla eta olako harik, luzagel, juzeteu. Ona, bai, eta fina, Bai. osea, jabelina bezala. Pilateako izkibor, lasai. Alterofiliako ariketak ititeu. Ba, arrankada, kargada eta
nola esplikatzeko zai xamarradie, baina... Itzak gaben pare bat, arrankada ez arri, beti gorainoek, no, hori? Hoi da, arrankada goraino, eta karrada da, honeaino. Vale. Eta hor lantzen dugu gehiamat esplosibidadea. Hor izatea, jaurtik eta esplosibo dienez, alik eta esplosibona. Igual ez dien beste kilo, baina alik eta esplosibona egiten saiatzekan. Bikain. Eta gero, oinarrizko ariketak, sentadilla, presbanka, pentsuntzako, eta olako ariketak sartzen dugu. Eta nola egiten dutu zoi, guain lauin, da gero deskanso, seriak edo... Bai, seriak, dena neurtuta daukeu. Dena neurtuta. Iteiteu testak deitzizkio guri, guk deitzizkio testak, eta die, aste batez, ite deu ariketa horiek, aipatutako ariketa horiek, euneko errepikapen bakatekin. Ikusteko, zenbat kilo altxatzeiteun, errepikapen batekin. Orduan gero horren arabera, portzentaiakin jolaste dugu. Eta seriek eta errepikapena dipazte, euneko arabera. Eta ikuste ja urten fuertioa hola, ez da? Metro batzuk egin jungo diala, ez da? Indarraldetiken... Aurrerapen baten da, orduan teoriaz... Hori notatu inbiar da gero, ez da? Notatu inbiar da, baina beti ez da... Beti ez da. Eta geho, jute zatenian lehiaketara, nola lehiatzea honta zehazki? Nundik zenbat aldiz bota berde zue, hau guelta emango zio, porque bestelak peatzen jute eta ez dinei peatzea. Guelta emango zio eta honi beste guelta bat. Zenbat bider bota berdek, nunla azteaiz, oserdek, bi jaurtik eta eskak eta bi horietek kontu dut ditugu, nola ziak zehazki? Dauzkeu, 6 jaurtiketa normalen. Tenok 6 jaurtiketa. Gero txapleketa berezitan, ite 3 jaurtiketa, eta gero lehenengo 8 benak, ite ditue beste 3. Ze txapelketa berezitan, Espainiako txapelketan, eta jende desente jutea, igual 14 pertsona. Eta gau, 6 jaurtiketen berra belmaitu 14 pertsonak asko lutatzea. Ja. Nik nintzen dut 14 pertsona kompetitu aldi beren jaurtiketa guztiek, eta igual ordu tapiko, ia 2. Eta txanda badakak hori botatzen dek, eta listo, okero txiok semifinala, ez dek aurreatzen, o ez dek beste tiro maziten? Ez. Osa, 6, eta 6 horietan, lehenengo gelitzen abukaeran, horrek irazten. Eta listo. 6 aukera askak, eta listo. Bai. Nulo asko iteituk, o nulo ere basiok, ez da, zapaltzen bai, marra edo? Zapaltzen jabalina nola erortzean, hoi askotan... Ez da, ez pintxatuta gelditzen, nulo dek? Plano erortzen balin bada, bai? Askotan nulo mateua. Ez beti, txapelketa, Donostiko txapelketa simple baten eola, ez du hainbeste... Ez, baina ire lehiaketetan, Europako txapelketa o Espainiako txapelketan. Espainiako txapelketetan ez balin bada sartzen. Osea, gehatu behar du, pintxauta alegia, ez da? Bai. Ez di balillo. Ez du, eta ipurdiz kabatuzko Ipurdiz ez di balillo. Animalillak horreka gongo bai. Ez, hori ez da inoiz pasa, nik ez inoiz ikusi, aldrebes. Klara, gaina punta pixu gehiago daka, eta hori ezea bat bezala, ez da, gero eroi, tekareaka. Hoi da, oza, gero ja behin botatzi juzula 30 metro baino gehiago, ja jabalina bere bidea itauta. Ondo. Eta, zadibidez, 6 horiek botatzeituk enian, zein izaten dekide tiraldi honena? Aurrenengoa, bigarrena, laugarrena azkena... Asko aldatzea. Asko aldatzea? Asko aldatzea. Ta jabalinan zehazki... Igual aurrenengotan aseguratzea eta gero birrintzea goa, ja zeo zeitekenien edo... Jabalinan justo zehazki, oso diferentea. Ze, igual, jaurtiketa batetik bestea, igual, 10 metroko diferentzia dauk izotetzea. Bai, Bai, nik izautzen jendea... Eta hori zer gehiago, teknika, hor, azkenian, porque indarrantzeko man dio, baina ez dio graduak ondo eman, igual, ez da? Ez duzu gradu ondo eman, edo besoa ez duzu ondo jarri, edo variable asko dabe, aldatzea dagoena. Orduan, oso ohikoa da, lehenengo jaurtiketan bota 60, eta hurrengo 70. Bai, Aurrengo lasaio eta gero bai igual ez dena zaindiratu iko minik hartu eta igual gaizki botazu lehenengoa, eta hurrengoa ondo bota zaizu eta 70 piko kontzizu. Eta hurrengoa berrez gaizki eta asko datzen. Bueno, hemen txe, basek hau historia, Ia, hasi bergaituko gauek prestatzen. Venga, hirugarren eiteken ian, bestaldea, oitek. Gero eta finoa jaiz, Ondo, txioko idukan, oso ondo jaiz. Oso ondo aiaiz. Hau luze xamarrantazen gaina? Ez zioko idukan, lase, behitu za, guain bakoitza bat hartuko jo. Gain erakotziko dit nola iteituken nagoe, bale? Alko genian, mangatxo baten sartu, eta hor, pinpota jarri bakoitzian, edo, aldia unadek, hau hartu, hemen jarri, bale? Ingoiten adabezak. Ez da gehiagi jarri behar, Gehiagi jartzezunean, jo normalian, kanpo ateatzea egosteko garaian, eta hor treskantzak etortzen dira. Komerik, ointxe zen degegia. Hor berdeuna da guain,
brotxatxo bat, ur pixkat, ontzitxo bat ian, zeratik ondo peatzeko bat abestiai, komeni zaio ura aukitzia. Vale? Orduan, inberdiunaek. Hau hemen jartzen. Eta moteziot. Ura, huelta guztin. Vale? Ura moteziot, huelta guztin. Vale? Heldu, eta berdina egin. Vale. Agonia. Hau dakat zu basuan, Ez da prejitu bihar. Inberdiuna da honei koipiatea. Hemen, irugilean honei. Zeratik, koipi horrekin gero saltxa prestatu dut. Eta prejitzen bazuitezu, azkar prejitu eta gero koipia erritea eta gainak gorak ajuta. Orduan koipi hori nahi dugu, baina xoa dutia. Oso ondo, hueltan eman dio. Vale. Guain ingo jaunek, itxi. Itxi eta peatu. Vale. Eta gero, bi alde hauetako batian, ingo zionek berriro busti. Ondo itxi bastarrak, gehienak bastarrontatikan da ontatikan igesteketa. Vale. Eta gero, bat busti ingo jo berriro. Bat, Zeratikan bat, zera hori horren gainen jarriko jo. Eza guztizak bat, alde bat, pixkat, Bai, gutxi, gura okendu jok soberakoa. Vale, hemen, pixkat. Oide garrazo ja. Eta guain, iten dana da. Honekin, barroa ite jok. Vale, hau, bustidia unan gainean jartze jo. Horrela. Vale. Eta, hola jase ite jo. Eta hemen txedakau. Prestatuta. Hau, txak, hola puntutu bat ematezio behan. Tak. Eta hor, ja, dakau bi prestatuta. Eta gu geldituko gehan hemen. Hau esek prestatzen, ingoitugu dexent inguzkio, ez da? Goziak etorriko izanik, beti gozi biliko gaiz, Bale. Ba, hemen gehaltuko geha, hau esek prestatzen, eta bitartean erreportai bat ikustea jungo geha. Kotau, kafetegira jungo geha, eta ikusiko zuen, ze leku bitxia, ze tosta errekit dituen. Guazen bertara. Egunon, Joseba eta familia, Ana eta Ainara gea, gaurkoan Donostira etorri zeate, Bengotxera kalera, gure leku zoragarria Kotau ezagutzera. Kotau tabernaren proiektuaren atzean, Ainara eta ni gauden. 2008an egin genuen Tailandiara bidai bat. Eta Kotau Irlan pentsatu genuen Donostiari faltatzen zitzaiola taberna beresi bat. Eta bertan sortu zen proiektu hau egiteko ideia. 2010an ireki genuen. Kotau hitzak Irla dordoka esan nahi dut Tailandiarrez. Guk izen hori jarri genion, hori iruditu zitzaigulako paradisoa. Lortu nahi genuena zan tabernan jendeak etxean bezala sentitzea. Giroa alaia izatea, zerbitzua ona izatea, eskaintzen ditugun gauzak etxean bezala izatea, beraz, guk eskaintzen dugun guztia mimos eginda dago. Guretzat bezala eginda dago, ez? Hori da guk nahi genuena. Kotau tabernan batez ere 3 espazio ezberdin daude, hau da handiena eta argi gehien daukana, hau asko erabiltzen da gozaltzeko eta jendea egunez egoteko, eta gero dago beste parte bat, atzean, dela pixka bat ilunagoa, eta gero daukagu goiko partea, eta hori ja da gazteentzat, ez? Ikusten baduzue dago marrastuta, eta hiru alde horiek daude. Gu nahi genuena zan denok ongi etorri sentitzea hemen barruan. Horregatik da dena ezberdina, pertsonak bezala, ez? Denok ezberdinak, zagarragoak, gazteagoak, gauza zan denok ongi etorri eta hemen ondo sentitzea. Eta hori da bilatu genuen dekorazioarekin. Dekoratu genuen lokala Ainarak eta nik. Grafitia adibidez da dizebina, behasainen grafiti asko dauzka, eta argazki hori da Tailandiako ume baten argazkia, eta, horrela, pizkanaka dena egin genuen. Zariak euki ditugu pila bat. Ireki genuenean, adibidez, ez geneukan dirurik erosteko, eta etorri zitzaigun lagun batek behitu nire aitak daukate hau ez dute behar, horrela ibili ginean irekitzerakoan. Orain, baita ere, jendeak ekartzen dizkigu, haizu, nire etxean daukat aulki bat, bota behar dut, aldatu behar dudalako, ekartzen dizuet, ekarri, eta hemen dena sartzen da, dena dukalekua, osea, horrela ibiltzen gara, normalean.
taberna aurkeztu ondoren, Ainarak prestatuko dizue gure tosta vegano goxo-goxo bat. Ana esan duen bezala, begi tostada azalduko dut. Beste vegano tostada baditugu, baina guretzako hau da desberdina. Tosta hau ikusten zuten bezala potentea da. Asko gustatzen da tosta eta, igual pixka desberdina da. Gure begi tostaz gain, bai, ateatzen da pilo bat, adibidez, empanada. Atunezko empanada, hemen egindakoare bai. Eta edarien artean, egia da, zuku naturalak bai asko ateatzen direla, kafiak, kaputxinoak bai, edo frapeak bai asko ateatzen dira. Orduan, lehenengo botako diogu humusa. Humusa jartzen dugu tostan, humusa da etxekoa inda, hemen egiten dugu dena etxean. Rukula pixkatxo bat, eta orain berenjena egosita. Eta gozogintza ere bai, kakao ere bai glutenik gabekoa, bai vegano bizkotxoak egitzen ditugu, galletatxoak, eta edaria, dazkagu desberdinak, soja, avena, urra, jendea hartzeko nahi duna. Bai dakagu gauza pikatzeko, dakagu azeitunak, hau dia bretxakoa, bretxolibako postutik ekartzen digute, eta egiten digute guri nasketa berezi bat. Eta ateatzen dira pilo bat. Oiasko brotxetak bai, eta nola ez, gure ordeazpiko bokata txikiak. Berenjena eta gero, tomate lehorra jartzen dugu, eta bukatzeko pesto pixkat. Gero, olioa, eta niri gustatzait botatzea pimenta pixkatxo bat. Beno ba, Joseba eta konpainia, esagutu dezute gure taberna eta gure tosta begi, bakiztuen non gauden, hemen itxoingo dizuegu Kotao tabernan. Agur, eskerrik asko! Hau paneskak eta gora zuen txoko berezi hori. Hemendik ezio zeukiko, dugu area eramateko, Hartu eta eman, Etorri honeak nekin zukaldatzea eta geho zeo zelako dugu area emateko. Bueno, besarka da hondi ba, jarraitu tosta eharroi egiten eta goxatzen lagunak. Bueno, urren arte, behitu hemen, zenbako ipe soltatu nirugi jarrak, guain eman diot, energia pixka gehiago, hola, guantxaleo irugi jarrau pixka kurruskario gelditzeko, ateako deu eta koipori irabiriko deu nasketa egiteko. Hemen ura dakau, egosten, zeintuan hasiko ala egosten, eta ekin behar dekena gazta. Gazta hori, laurde bat hartuko dek, eren bat igual. Erriti moztu, eta erriti moztuko jate igual, pusketa hori ingoak. Ite, mendikan hola, vale, eta kuñatxoa honekin nahiko izan dio. Kuñatxoa egiten dek, iten diokena honei, dek, kendu bi eskinak, eta raiatu, vale? Gio azaletik eustekola, eta raiatzek, baina bi eskinak kendu izkiokola guain ez raiatzeko. Oide, arrazoia. Vale, hemen ere guai, behitu guain kurruskari pixka gelditu diala, behitu zein bereten, hau hemen jarri, hau hemen, eta koipia honea botako dugu. Baina, goiko irugi jarroiek plateran gainen jartzeko erabiliko ditugu. Kusiko zuze gauza jarra. Eta hola reatukot? Bai, behitu. Pizkatxukuna goi biltzeko platertxoa jarriko dit. Eta platertxoan gainean da hola hortikan harrapatuko dugu, eta horrega botako jau, zuzenia. Vale? Hemen, egosten. Oie, 2-3 minutuan egozite hongo ja, Venga, bago atxerrek itxarraka. Bueno, euken, kontatu diguk. Nola tan amezketan jabalina? Talde bada, o jabalina jende gehiago biltzea, o eu bakarra aiz? Amezketan naiz bakarra. Bai? Eta Tolosaldean gaur egun baita. Goierri alden dago beste bat, internatzeuna. Eta Tolosa noain internatzeu bi, bakarreken. Asi, ez da inorrengan kopiatuta. Honea etorri zan beste gazte bat ola jabalina biltzezalola mutila hundi bat ola ezautuko joko orduan. Ode jaira. Hain gutxi izan da. Bai. Ikusi nintxon tangakin da dana, telebistan da gauzatxo egiten da, jaila, hori artista. Hori jarraitzaldeko ibiltzen, jarraitzaldik. Bai, baina opera huntzen bi aldiz. Ah. Eta orduan, ez dago jortitzen baina, iztuan pile.
Baina bai, jaurtitzen nahi da, alik eta... Oraintzik hemendikan, bezarka handi bat. Onda, artista hotza. Oso gatorra mutila. Bai, eta, bueno, opera zuen etola, eta guain dago jaurtitze, berriz hasieratiken, mini gabe eta jaurtitzeko. Bale, baina hortze bileko ordu. Bai, hor dago. Beak hiri urte batzuk atako iskik, ez da? Bai, horreko itapiko bauzke, ez da gitzazki, Ondo. Bai. Bueno, hemen inber duna dagoen garrantzitsua dana betu, Saltxa biteko garaian, hemen koipia dakau. Baina koipia oso berua dao. Orduan, berua balin bado, eta gorringok bertara botatzen baitugu, segertatzea, gorringok gortu iten diala. Orduan, hau ostutzeko, ingo deuna da, baitu, hemen txekarko du patentsuare bai, gero hauek gainien kurruskari jarriko ditugu. Baina hemen, baitu, gazta botako jau, beza, nahiko, ondo abil. Hoi botako jauna honea, eta gaztakin ingo deuna da koipi hori ostu. Eta ja, ostu danian, gorringoa botako eskio. Eta gero, ez bada guztiz ondo urtu, ingo deuna da, bertako urre pela, berua bota, eta goxatu. Beizak, hemen dakau ja, koipiadek irugi jarrana, Euneko eun. Guain, ingo eskiten hanidek, bertara gorringoak bota. Baldaki gorringoa zuringotati banatzen. Bai, venga, ire kontutziko dit. Venga, ire kontu hemen. Bat ingo dit. Ikusen. Venga, jola iten dek, txapela goraka jartzeiok, iten diokenak atea, tak, eta gero, alde batea, bestea, eta hiru buelta mandakoan, barroa. Vale? Venga, ire kontu. Eta, orduan, hasitza horre entrenatzen, eta gustatu asko, edo nun ze hartu jo, konei guztillo hartu jo eta ja honekin nua buru belarri, edo gauza gehiago iteituk ere bai atletismo barruan. Ez, nik jabalina bakarrik eta horrekin nahikoat. Ni lehenengo abiadura lantzen hasi nintzen. Bai? Hau. Txapeli, gaberatu da. Venga, eskuan nintzak, beza. Ota tak, eta bali, tiki, eta horre bota. Ondo nauzi, oso ondo. Bota, hasi itzan, bete irugarrena hemen. Irugarrena. Venga. Eta hasi nintzen abiadura lantzen lehenengo. Goraka, txapela goraka, bestela eroiteze gorringoa. Oide, guain, kendu txapela lasai eta guain pasa bestea. Ondo. Eta guain hori honea, ja. Txapela intxikita indiok eta nakundek. Oso ondo. Dena, oso ondo. Bueno, eta abiadura iten hasi itzan. Bai, eta entrenadorek, bere garaiko entrenadorek, esan ziten, bueno, ingenu lehenengo fronteniseko txapelketa bat, elkarre zautzeko tola, eta frontenisei, raketakin fuerte ematen benioen pelotai. Bai. Nervio jo hemen neuken. Bai. Eta jabalina probatzeko, eta diskoare bai. Eta dik probatu nekun, eta jabalina guztu bitzaiten. Eta esan hon, ostra, nik hau probatu nahi dut, azteko. Eta hilabete bat ezola abiadura jarraitu nintzen, eta ja esan hon, bueno, jabalina probatzen hasi nahi nula, jabalina probatzen hasi, gustatu, entrenadorez aldatu, eta orduzkoztik lau urte egin ditut jabalina jen. Una. Eta, esateken, azkenien disiplina batekin gelditzeiz, jabalina iteikenak, adibes hor, 100 metro itiskikenak batzuk 200 iteie, baitare beste zerbait iteie, jabalina iteikenak bakarrik jabalina iteik, onola ziak hori. Bai. Batzuk diskoare bai iteuea, bai. Baina, normalen jabalina iteuna, jabalina bakarrik iteuta, listo. Abiadura da gertatzena da, ez da hainbeste aldatzen, 100 metro, 200 metro, bueno, abiadura da azken finen, da 100 eman, da, listo. Orduan ez da hainbeste aldatzen. Teknika berdina da, bakarrik 100 metro gehiago aguantatu gara zula. Aldiz jabalina, teknika landu gara guzu asko, indarra landu gara zu, da oso espezifikoa, eta orduan beste disiplina bat hartu behar bale mazut dena berriz hasiatea ez Ez du lotzen teknika zer bestekin. Ados. Bueno, lagunak, hementxe, guain ateako ditu gau bai gehiagi ez egosteko, baina horren nahi nun ura hemen euki, Beitu nola da hau, guain ikustezu emateko moztuta bezala, txiokela txukuna, zeatikan, hor dauden gaztata ez dalako ondurtu, baina guain botatzen dio beitu, Ura pixkat, txak, ure pele-pela, beru-berua, ematen zizko guelta batzuk, traka, eta baitu hau nola ligatzean, Hau inberdu, ligatu, txukuna gelditu, eta ez du masa bat bezala geratu behar, Geratu behar duna da, gola, txukuna, fina, eta guain hau ite jaunaek. Gaineti bota, horrela xe, bale, beste bate bai, dana ez dugu gaztatuko, ze hemen magarro gehiago azkauta. Eta hemen dikan guain, hoi bukatzeko, zekaunaek hemen, irugilar prejitu hauek, gainetikan,
Eta, berezi batekin, bukatu deu. Bueno, Euken, eskerrik asko, etortze batik. Zuri. Plazera handi bat, urren etorria itomina gehiokin honea, Bai, bale? bai, hori da lurre. Irrikitan nengo baituketa. Os. Eta, beste gabe, zuire bai, mi esker horretatik, eta mendekau, gaur elkarrin deun pasta berezia. Ontxe prestatuko izain nervioso jarri, Jango platerrea rata. Au.